Ikusi! Ene, zer egiten du honek hemen? La Olla, irizka eta museoa. Kontxo. Hau ere, aurtengo udan ezagutu nuen. Oporretan egun batzu pasatzera joan ginen Errioxa aldera. Eta behin, bizikletarekin buelta bat ematen nenbilela, Bihazteri inguruan, bide ertzean, kartel bat ikusi nuen. Eta horrek jakimina sartu zidan. Kotxeak onelakoak ziren? Bai, onelakoak ziren La Ollako etxeak. Neurri berdine die, eta barruko tresnak orduko modukoak. Eta nola egin duzu da? Lan handi baten zati bada, 17 urte egon gara lan egiten, eta jendia ikusteko zelan ziren barruko etxeak, rekonstrukzioa egin. Gauza guztiak aurkituta daude jadanik? Ez, oraindik jarraitzen dute. Aurten ere, hilabete bat daramagu eskabatzen. Eta posible alda hori ikustea? Bai, noski. Zoa sorti, buelta bat emotera. Eta bertan aurkituko dituzu gu bezalako gaztea. Galdetu nire egatik, berak erakutsiko dizu. Vale. Gero arte. Bai. Zuk erakutsiko didazule eskabazioa. Bai, eta zer nahi duzu ikustea, ba? Dena. Dena? Bai, behin onaino torrez gero jakin nahi nuke arkeologiaren mobida hau zer den. Jo, ez dozu ezer eskatzen. Bueno, nik dakidana esango dizut, bestela liburuetan begiratu. Lehenengo eta behin, gure lana zein dan kontatuko dizut. Eskabazio guztietan zuzendari bat dago, eta berak erabakitzen du zer egin behar dugun. Zerbait aurkitzen baduzu, boltsa batean sartu behar duzu, eta identifikatzen da. Orduan edo zeinek ezin dezak egin lan hau? Ez, lasai egon, arduradunak esaten digu zer egin behar dugun. Ni ere zer jakin barik hasi nintzen. Eta gainera hemen denetarik dago. Ikasleak, langileak, asuntoa interesa eukitzea da. Praktikarekin ikasten duzu. Hene, nire andereñoa hemen. Hane, baina zer egiten duzuk hemen? Historia ikasketak egin ditudanez eta ikerketa gustatzen zaidanez praktikatzera etorri naiz. Eta zuk? Ni flipatzen nago.
Enuen uste gazteak honetan enroiatuko zirenik. Hau jakintzuentzako gauza bat zela uste nuen. Inguruko begiratzea besterik ez duzu. Begira ze aurkitu dugun. Pozik egongo zara, neska. Horrelako gauza bat aurkitzea, Bai, baina pieza ez da importantena, baizik ematen dugun informazioa garai hartako bizimodua eta ohiturak ezagutzeko. Adibidez, pultzerago adierazten digu itxura inportatzen zitzaiela. Eta beste apaingarri batzuk ere badaude, fibulak, kolganteak, gerrikoak. Bai. Eta ez hori bakarrik, arkeologiak ere beste zientzi batzuen laguntza behar du. Adibidez, antropologia, paleontologia, palinologia. Eta gailu horrek zer pintatzen du? Ez didazu itxe amaitzen. Arkeologia teknika guztiak erabili behar ditu. Trebetasuna, irudimena eta teknologi berriak. Begira, argazkiak egiteko, helikopteroa ezin dugunez beti erabili, kometa batekin ateratzen ditugu. Eta hartutzen dituzen gauza guztiak izurri? Lehendabizi, pieza garbitu egiten da, eta gero marraztu egiten da, lehendabizi garbitu. Ondoren marraztu pieza bera eta tokia. Eta ondoren analizatu egiten da. Laborategiko frogen bidez. Froga hauek egiteko laborategi bereziak behar dira. Adibidez, karbono 14 froga egiteko estatu batuetara jo behar dugu. Edo unibertsitatera hezurretako neurketak egiteko. Metalen frogak ere laborategi berezietan egiten dira. Eta gero mikroskopiarekin begiratzen dugu. Eta etiketa bat egiten dugu, gordetzeko. Gauza guzti horiek ikertzea ondo dago, baina ni bezalako jendea nola entzeratzen da honetan. Normalean idazlanak egiten dira. Hainbat liburu idatzi dira horretaz, eta erakusketak antolatzen dira ere, gure kasuan museo bat antolatu dugu. Bai, lehen bertan egon naiz, baina ez dut osorik ikusi. Guazen ba? Eta esan zidaten lez, museora joan nintzen. Ez nuen pentsatzen Kristo aurreko garai haietan hain aurreratuak egongo zirenik. Baina harrigarria dira garai hartako iriskeen egitura urbanistikoa edo eta bertako biztanleek erabiltzen zituzten apaingarriak. Askotan pentsatu izan dut, progresoak pena mereziote duen. Eizu, Virginia, zailo diozu arkeologo berrieni gaila topatu duguna. Bale. Zatozen jatekin.
Bai, baina bai handiek egizartu gabe, bugonet eta zote kabitzen. Tranquilzo. Labur, laoian historia zein da? Bai, laoia 1955ean aurkitu zen. Eta duela 17 urte eskabazioen azken txanda hasten da, 89ean bukatuz, Armando Llanosen zuzendaritzapean. Herrixka honek 40.000 metro karratu dauzka, eta harresi batez inguraturik dago. Bidegurutze batetan aurkitzen da, Kantabria mendilerroa eta Ebroko lautadaren artean. Laoiako fundatzaileak Europartitik etorri ziren Kristaurreko 14. mendean. Hau da, duela 3.400 urte gutxi gora bera. Hemen, megalitos garaiko hartzai kulturarekin topo egin zuten, brontze aroa deitzen den horretan. Etorritako hauek ez ziren hartzai trasumanteak. Aberea zituztenez, behia, zaldia, txerriak tokienetan finkatzen dira. Euren ekonomiaren lagungarri bezala, eiza eta frutu bilketa erabiltzen zuten. Adibidez, oreinak, basurdeak eta katakumeak garai haietan oso ugariak ziren. Eta artadietako ezkurrak ere biltzen zituzten. Keramika egiteko modelatu egiten zuten, txurroa bezala eginez. Tresnak eta apaingarriak ere burnia urtuz egiten zituzten. Lehen garaietako etxeak egurrezko txabolak ziren, herriaren perimetroan zehar kokatuak eta abereak herrian gordeak. Beranduago harria eta pesozko adreiluak erabiltzen zituzten. Eta zer dira pesuzko adreilua? Galtzua eta buztina nahaztuaz egiten den gauza bat da. Begira txontakoak. Eta beti izan da horrela? Ez, 5. mendean ekonomia aldaketa handi bat dago. Zeren eta Ebrotik gora herri zeltiberoa datoz, Numantzio aldetik hain zuzen. Hauk nekazari zerealistak ziren eta komertzioa egitea gustatzen zitzaien. Konbibentzia ona lortu zuten euren artean eta herria pixkanaka handitu zijoa. Garauaren produkzioa handitu zenez, tokia behar zuten gordetzeko. Eta horrela etxeetako zati bat dedikatu zuten gordetegi bezala. Etxeak herriaren erdigunea okupatu zuten eta abereak kanpora ateratzen dituzte. Kaleak sortzen dira eta manzana itxurako etxe adosatuak eraiki ziren. Urbanismoa ongi antolatzen da eta defentsa sistema indartu egiten dute. Honela, harresiaren lehen harri hiladan oreinen adarra jartzen dituzte, beraien defentsa ahalmena erantzi nahiean. Euren bizitza etxean eta kalean gertatzen da. Etxeetan adibidez, 3 ambiente oso ezberdin nabaritzen dira. Sarreran, ehunak egiteko tokia zegoen. Gero erdialdean, sua, janaria prestatzeko, lo egiteko tokia eta baita ere bizitzeko tokia. Eta atzekaldean, tresnak eta garaua gordetzeko tokia. Tresnak beti berdin mantentzen dira? Ez da pentsatu ere. Torno mugiko erarina ezagutzen dute, gaurkoa diren modukoak eta burdinaren sarrerarekin tresnak eta lanabesak izugarrizko bultzada hartzen dute. Eta herriko kaleetan zer gertatzen da? Beno, produkzioa handitzearekin bizimodua aldatu egiten da. Trukearen bitartez komertzio egiten zuten. Komertzio hau ustan burdinezko tresnetan eta urruneko herrietatik ekarritako gauzetan ere oinarrituta zegoen. Gizartearen antolaketa maila ikus dezazun
Begira, kontabilitatea eramateko zeuzkaten arrisko eta keramikazko bola hauk. Edo pixu eta neurri joku bitxi hori. Eta eroslea deitzeko zeukaten txilibitu hura? Bai, ikusten dudanez, jantzi eta zeren nahikotxo arduratzen zire. Ardura estetikoa ere susmatu dezakegu apaingarrietan. Gizon edo emakume itxurako kolganteetan, bai eta itxura ezberdineko fibula edo imperdible hauetan. Eta euren gogoa edo pentsamoldea nolakoa zen? Buf, hori asmatzea zailagoa da. Dauzkagun datuak materiale hauetatik atera beharrean gaude. Eta hauek aztertuz argi dago animali batzuei kultu berezi bat ematen zietela. Hala nola, sugeak hainbat apaingarrietan agertzen baitira. Oreinak ere ugari agertzen dira eta eguzkiaren adierazpen bat ere ikus dezakegu laburu honetan. Eta hildakoak zehar? Begira, aurrak baserrietan egiten zuten bezalaxe lurperatzen zituzten. Hau da, herrian bertan ertzearen babesean. Fetal itxuran sartzen zituzten ajoar txiki batez, pultsera bat, ontzi bat eta lapa baten oskola. Baina nagusiak erre egiten zituzten, intzineratuz. Ondoren, buztinezko ontzi batetan sartu eta herritik kanpo zegoen toki batetan, nekropolisean hain zuzen, obiratzen zituzten. Eta kutxa horiek? Buztinezkoa dira, baina pentsatzekoa da gaur baserrietan ikusten ditugunen modukoak ere egongo zirela. Baina, ondo dakizunez, egurra hainbat urtetan usteldu egiten da. Baina ikusi dudanez, herri batzen beti bakean izan. Arrazoia duzu. Ben batean ondoko herri baten zigorrezko eraso bat izan zuten. Herri osoa suntsituz eta sua emanez. Merkatu eguna zen eta gorpuak eta gauzak sakabanatutik aurkitzen ditugu. Bai interesgarria dela ikustaldi hau. Ei, ez zarete konturatu ala? Atzeden ordua da. Bai, guazen. Zatozu ere gurekin. Eta hobeto gogoratu zaitezen, hau erregalatuko dizugu. Eskerrik asko. Venga, guazen. Morala, gauki behar da uda honela pasatzeko. No, esain beste, gustatzen bazaizu, ondo goten da. Gainera, jende gehiena historia ikasten ari da. Eta, jendiekin ondo goten da. Eta lana asun nahi duzunan egiten duzu, gara ordutegi bat dago? Ordutegia dago. Egunero, zazpiretan altzatzen gara eta 8 ordu egiten dugu lan. Eta lana oso gogorra danez ezin zara eskakeatu. Ez eskakeatu ez, baina hortik joan nahi duzunean? Bai, noski, gaueran atera egiten gera kanpora, erretik bota bat ematen dugu, zozen hartu eta ondo pasatzen saiatzen gera. Gainera, igandetan irtenaldiak egiten ditugu, junginen Gasteizko jaieta eta bebai Soriara museo bat ikustera eta margo paleolitiko batzuk ikustera. Nera hona etortzen bazara, aukera daukazu Euskal kanpo jende pilo bat ezagutzeko. Adibidez, aurten etorri dira, Madriletik, Torlaregatik, Salamonkako jende pilo bat. Amaratik. Eta zu zer, ez zara animatzen? Behar bada udaren batetan edo. Dena dela sorgin behar da apuntatzeko.
Bakarrik hori idazten duzu eskutitz bat Arabar Arkeologiarako Institutora eta horrekin nahikoa da. Beno, ordua dakago, Fetxen bider. Beno. Ez da bat ere ideia txarra udako hilabete bat horrela pasatzea. Alde batetik, jendea ezagutzeko aukera ematen dizu, eta beste batetik, gauza interesgarri asko ikas ditzakezu. Gainera, badirudi egunokin, historia aurreari buruzko gauzak notizi direla. Alde batetik, hor daukagu Barandiarani orain dela gutxi eman dioten saria. Edo eta Errioxan aurkitu dituzten dinosaurien oinatzak. Eta zergatik ez, Bartzelonan zabaldu berria den historia aurreari buruzko museoa ere. Gure programa honetan zuen iritziak hurbilagotik ezagutzeko asmoarekin ez ai gauza hobeagorik bururatu, kalera atera eta zuzenean zuen iritzia jasotzea baino. Uste duzu nagusiek kontutan izaten dituztela gazteen iritziak? Bueno, batzutan bai, baina gehienetan ez. Ez etxean, ez klasean, inon. Batzutan bai, bezetan ez. Zenbait alditan ez. Zenbait kasutan ez dute respetatzen gazten iritziak. Ez gaituzte hartzen gazte bezala, ze juten gea zenbait lekutara eta osatzen dute, ja, beira gazteak, no seke, pasatzen dute gutaz pilo bat. Ez. Bakarrik konbenitzen zaionean. Batzutan bai. Bai, eske beti gauero iten dugu gure dudak zatu ez itzein, eta gero ez dakit problema baldin bau norbaitekin esaten jote eta gero komentatu iten dugu. Ez dakit, gure gainetik daude beti, gure iritziare egun barko luke baina. Zure etxean izaten dituzte? Batzutan bai, baina gehienetan ez ez. Ez dakit, kasu simpleetan, baina gauz handia daudenean ez. Zatea duzu, baina ez. Niretxan bai, ez dakit beste lekuetan, baina niretxan bai. Primerak amak itzien mandatzen du, kalian. Gurasoak. Ez dakit? Batzutan bai, gurasoak gutxi gora bera bai, baina irakasleak batzutan ez. Igual notak ez dizute batere kasurik egiten eta hola. Ez dut uste. Baina, erantzuna baiak eman dute ordea. Normalean bai, hartzen ditu. Nik uste baietz. Depende zagauzitan. Kastolako lana baldin bada adibidez, balkatikin itzein, oihartzungo gauzetaz, hori hartze dute iritzi hori. Eta gero, gure beste gauzak ez dute kaso egiten. Hartze dute kontutan gehiago gubino gaztiago, gubino urte gehiago zenako lehen, 18 urte, baina guri ez ikusten. Eta eskolan? Eskolan, horregatik egin dugu konsejo eskolarra, osea. Noski baietz. Klasean jende asko dago eta ez daude bateri begira egun guztian. Eta zergatik dela uste duzu? Ez dakit, baina ez dute uste, ez dute eukitzen. Ez dute eukitzen kontuan gure ideiak, baina ez dakit zer den, zergatik den, baina... Handiago dialako ez dakit. Ez dakit, beldur bat izango diago guk, handiago adina. Edade handioa dakatelako eskubide gehi etxuzte. Guk guenikan pentsatzeko zaukago hainbesteko... Oixe. Ez daki, gauzak erabakitzeko era. Behak uste dutela beti behar dakatela arrazoia. Neri jartzen hau nien amak ordua ere bai, berandua etortzen baldi manaz bai, urrengo egunean nola bronka txiki bat baino. Neri naute bronka asko ematen berandu etortzen mana. Neri amak eta ez dia konturatzen. Ez dut ordu bitean joten nahi duten eta ez dia konturatzen, lo eten dia? Neri amak konturatzen da, bion. Zate izute ordu bat eta gozu jotetzen pixkanaka iotzen. Orain bai, nire datu basea gainezka dago. Baina hau ona da. Hainbeste berri bidali dizkigu zuenez, informazio pila bat daukat, eta gazte berrietan zehar, toki ezberdinetako notiziak ematen joan gintezke.
Aste honetan Durangaldekoak oso langile bi direnez, beraientzat lehenengo txanda. Hemen dugu Durangoko ikastolati bidalitako eskutitz bat eta zera dio. Durangoko Kurutziaga ikastolan ikasleek euskara gehiago egin dezagun, euskararen aldeko kanpaina bat prestatu dugu. Kanpaina hau aurrera eramateko metodo hau erabiliko da. Gela bakoitzak pertsonai bat edo zirkuito bat dauka. Egunean zehar, irakasleek euskaraz patxadaz egiten dugula ikusten badute, 3 punto lor ditzakegu. Baina erdera gehiegi egiten dugula ikustean, punto gutxiago lortuko ditugu. Horrela, egunero 100 puntu lortu arte. Puntu hauek lortu ezkero, eskurtzio bat egiteko aukera izango dugu. Eta Miren eta Teresak dioten lez, ea beste ikastetxe batzuk ere animatzen diren onelako zerbait egitera. Azken batean, geure euskararen onerako izango baita. Bigarren eskutitzarekin jarraituz, John Martinek Iurretatik beste berri bat bidali digu. Hau futbolari lotuta dago, eta zera dio. Bizkaiko Aurrezki Kutxa eta Bizkaitar Futbol Federazioak Eskuela de Arbitros delakoan kurtsoa hasi dute azar honetan. Kurtso hau egiteko eragozpen bakar bat gainditu behar da. 14 urte izatearen hain zuzen. Ikastaro honetara neska zein mutilak apunta daitezke, eta informazio gehiago nahi izanez gero, 4-2-1-8-0 telefonara dei dezakezue. Leire Baraianok eskiari buruzko berritxo bat ere bidali digu. Eta bertan zera dio. Negua gainean daukagunez, iaz bezala datorren urteko urtarriak 2-7 eski irtera bat izango da Durangon. Ez du inporta eskiatzen ez jakiteak. Ibilbide honetan ikasteko aukera ere egongo delako. Informazio gehiago jasotzeko, Durangoko Barrenkale kalean arratsaldeko 5-etatik 7-etara. Ondoren, Durangotik baita ere, Leire Anduezak kontatzen digu zein ondo pasatu zuen Urbiara eginiko irteera batetan. Bertako gaztak ere jan zituztela eta horrez gain izugarrizko parajea ezagutu zutela aipatuz. Badakizue, gazteok, mendira joatea ez da bakarrik ibiltzea, gauza goxoak ere jateko aukera egon daiteke. Nola joan jakin behar da. Berriztik ere ondo pasatzen dute aintza. Behitzat hause da Garazi burgoak esaten diguna. Ertzainak eta Zaramakoek eskaini zuten kontzertuen berria kontatzerakoan. Ertzainak taldeak berri zen jo zuen, eta Zaramakoek apatan. Hurbil daudenez, bietara joateko aukera izan zuten ingurukoek. Eta bukatzeko, aipatzea Durangoko ikastolan futbol zelai berri bat egiteko obrak hasi direla. Ez bakarrik bertako entzat, bertan Durangoko ekipoa den kulturalak ere entrenatuko baitu. Beraz, bertan izango dituzue oso irakasle onak futbolean ikasteko. Eta ematen du Durangon oso ongi pasatzen dutela, ze hurrengo berria ere Durangoti dator. Goiztidi Diazek jai baten berria bidali digu. Jai hau ikastolako lehenengo etapakoek egin zuten. Goiz guztian zehar jokuak, martxanterak, dantzak, donien atxaren altxaketa eta beste hainbat ekintzetan parte hartzeko aukera egon zen. Bukaeran ere oso giro ona egon zela kontatzen digu. Gaurkoz nahikoa daukagu gure arbasoen historietaz. Gazteok batez ere oraina bizi eta esperimentatu egin behar dugu. Eta esperimentuak aipatuz, datorren ostegunean laborategi kimiko bat zer den ikusiko dugula esaten dizuet. Beraz, ordura arte, agur!